Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Pasaian gara, Pasaiako portuan gaur San Miguel ligari dagokion 10. jardunaldia. Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera da jokoan hemen gizonezkoentzat. Eta lehenik eta bengoz gogora dezagun nola dugun San Miguel liga honetako sailkapena. Hondarribia da liderra. 101 puntu ditu. Hondarribiak 6 bandera irabazi ditu orain artean. Urdaibai azken asteburuko 2 garaipenekin, Hurbil 89 punturekin. Beraz, 2 puntu bien artean. 3. Kaiku, 4. Orillo, 5. Tiran, 6. San Juan, Zierbenan bandera bat irabazita San Juan darrak, gero Astillero eta Kabo azken lautokitan Zierbena, San Pedro, Portugalete, eta Zumaia, San Bertolameu, San Bertolameu, badakizuen onden, San Bertolameu Galiziako ligan da, eta nahiko lanekin gainera. Nahiko lanekin, 70 puntu, liderra da, baina Apobrado Karamilalek 67 puntu ditu, eta historiako lehen garaipena lortu zuen joan zen asteburuan non, eta Moañan. Pentsa. Lideraren etxean 3 puntura jarri da, eta, bueno, badago emozioa. Kezka pixkatan ere. Han ere bada mugimentua, ederki aprobetxatu zuten Apobrakoek, zer, etxeko trainerua Moañak antolatzen zuela Galiziako txapelketa, eta dena nahi, Enrique López entenatzaile, eta 2 gordeko ditut, astelenean txapelketa, eta begira. Gauza honik ez. Gainera etorri sailkapenean. Bueno, begira nola dugun Pasaialdea. Moreze, San Pedro Tarrak, Arroxas, San Juan darrak, patroien zelkapena, ikusi nola dugun. Gorka Aranberri lidertzan, Kaixa Zarian, 8 puntu ditu Bermeotarren patroiak. Endika Perez eta Unai Oliden San Juango patroiek 7, Alfonso Díaz Kabokoak ere bai, eta Unai Osa Zumaiarrak ere bai. Eta gero 6rekin, Amunarriz, Karpintero eta Manzebon Portugaletekoak, eta zailkapenean jarraian gero Irakoitz, Etxeberria, Orillotarra. Patroien zailkapenean beraz, Gorka Aranberri dugu lidertzan. Eta estropada eremu berezia hemen duzue, gogoratu, ordubiak eta 38 minututan izan dela itsas gora, itsas bera 9 ia laurden gutxiagotan, eta 78ko koefizientea, korronteen eragina beraz nahiko aipagarria jaun Andreok, eta ea zer gertatzen den gaur, 6 luze, 5 ziaboga. Luzeak laburragoak hasieran ere aipatu dugu, baina emakumezkoen estropada ikusiz baldin baduzue gogoratu, normalean 1389 metroko luzeak izaten direla, gaur ordea laburragoak dira portu barruan, 926 metro luze bakoitzak. Horrek besteak beste, arraunketa salida joirtera eman, eta arraunketa sentatzeko denbora ere ez du ematen askotan. Haze txistuan, joango direnara. Erne, bai! Bai? Azkarrazko gotxi du hau. Bai. Azkarrazko gotxi du hau. Polemikarako biderik gabe. Ordoaz ba. Lehen kaletik Zumaia, 2. San Pedro, 3. Zierbena, 4. Portugalete. Zailkapen nagusiko azken lauak. Begira Jimeno, hola joan den. 4. kaleko babesaren bila. Eta hemen Zumaia, Eta Zumaiak joan zen igandean Boiron erabilitako kuarrila du berriro lanean, Telmodeun ontzian, Ibon. Aldaketarik ez, pasaden asteburua maitzi dagokionez, Ainona lortu zuena, eta 14ko bera, eta Patxi Frantzesek estropa horretik hitz egin da, eta esan du. Estrategia, bera, San Pedroren ondoan goaztik, ari eutxi, nola baite, ari eustu emazio hau, Portugalete atzera usteko modu egingo diau. Horixe pixkata zinetan Zumaian helbura. Eta aurretik da Zumaiak aldaketarik ez, eta Arostegik, San Pedrokoen prestatzaileak ere ez, Ibon. Hori da, Arostegik berak esana da. 11. leku hori pixkat atzera utzi arte, nahi zuela kuadrilla berarekin segi, eta azken estropadetan, traineru oso gutxi mugitzen ari da, eta gaur ere hori erabaki ez mugitzea. Zierbenak bai, argi dago, Euskadiko txapelketatik kanpo izan zirela astelenean, bai hemen 4 ditugu lanean, eta Zumaia, San Pedro eta Portugalete, Zierbenak ordea hori ere kontuan hartu behar zuen, Zunzunegi prestatzaileak, eta igandean Boiron lanean jarritakoekin konparatuta,
Bost aldaketa, Ibon. Ba, bost aldaketa eta gero dantza handia, pentsa, 3 mutile bakarrik errepikatzen dute Tosta Davilak, Montenegrok eta Riosek eta bost aldaketa egin dute. Bueno, eta Portugaleteri dagokionez, bi arraunlari eta patroia. Hori da gaurko aldaketa sorta, hori erabaki du Angel Gomez entrenatzaile. Bat, Angel Gomez bera, Boiron lehorrean geratu zen, gaur hortxe ikusten dugu, zinta zuriarekin, brankari lanetan, eta bezetik, estriborrean bigarren Tostan Korka Lobato sartu du, eta Berna Oiarbide, eskarmentu duna, espaldara pasatu. Eta Zumaia estropadaren buruan, eta Portugalete azkena, eta hau horrela bukatuko balitz, izugarrizko kolpea litzateke hori Portukoentzat. Baina hasi besterik ez da egin. Gogoratu, gaur, 6 luze eta 5 ziaboga egin behar dituztena. Bai, eta printzipioz behintzat, Zumaiak orain korronte gehiago luke, Portugaletek babesa leukake, antxe, une horretan, irtera bintzat oso na Zumaiarrena. Eta gaur, Mikel, San Pedro Tarrak. Gaur, Gogo. Erasotzeko unea gehienek ziagogatik irtera. 10 huts eskatuko dizuten luzean. Oraintxe 10. Hortxe dituzte balizak, 50 metro. Zumaia eta San Pedro aurretik. Ea. Zumaiak. Iruz Irteran, 0-2 Zumaiarrentzat, aurretik dira. San Pedro bat gehiago, Zierbenak 2 gehiago, Portugalete urrutitxo, Ibon. Bai, eta hor iruditu zait, ziabogan xabaletik hartu dutela. Eta Portugaletek, bere kuadrilla zertuta begira, beste 2 segundu galdu ditu ziabogan. Kuadrillan ezaugarri bada, kuadrilla astuna da. Bai, Zumaiarna baino astunago. Zumaia, beste datu bat, ziabogetan eta ondo ibili da. Besteak beste, aurreko asteburura arte, Unai Osa patroia lidertzan izan delako. Eta patroien kaixa sariari begira, asko hartzen da kontutan, ziabogetan erabilitako denbora. Beraz, hori, agian gaur, Zumaiaren aldeko datu nabarmen bat izan daiteke. Lehenbizikoan ikusi da, Zumaia laurekin sartu da, orain 6 ditu. Zumaiar, begira, isiltasuna eskatzen, isilik egoteko eskatzen. Eta nioen Portugaletek, Zumaiarekin alderatuta, kuadrilla astuna duela, eta gaur, ziabogatik mantzo atoratzen denak, hori nabarmenduko du. Aizea, begira urazaba. Protagonista bat ere bai, aurrez grabatuta, hain zuzen Portugaleteko entrenatzailea, Angel Gomez, eta lankideok prest baldin baduzue, nahi duzuenean aurrera. Llegamos pues como llegan todos, ¿no? Apretados unos por unos. Hombre, está claro que tienes que hacer un poco más de hincapié en los arranques y las ciabogas y tal, pero bueno, no tenemos por qué salirnos de lo previsto y bueno, ya te digo, intentar pelear con Zumaya y agarrarnos ahí a San Pedro como sea, ¿no? Bueno, nahiko lanekin ikusten dut Portugalete, Ibon. Bi traineru Zumaiak Portugaleteri. Hori asko da, Hori asko denez, orain Zumaiako baborrek, Zumaiako baborrak orain etorriko dira ailean. Begiratu, Kareletik eta San Pedro eta Zierbena bat atzean utzita. Argi gaurkoari, Larra! Dipar! Banaka. Nola ari den? Kasi duela gazteak ere. Hemen Ugaitz, Mendizaba. Dairu! Dallau! Dalbost! Dalsei! Datzei! Datzortei! Dalbatzei! Bukatu! Bukatu aizebete! Ekarri! Begira horri horretan, baborraren arraunak, plastikozkoa dama, eta estriborra berriz, eitulekua, egurrezkoa. Hor arraunlari bakoitzak. Bakoitzak kapritxora bere gustokoa. Zenbait klubetan entrenatzailea markatzen du, beste batzutan entrenatzailea izaten du. Askatasun pixka. Ignai duana. Beita boia! Bueno, Zumaia buruan, segundutxo bat San Pedrori, Portugaletek ere bat errekuperatu dio Zumaiari, baina postuak hor daude. Erne maniobrau. Hemen maniobretan gaur dena ez, baina asko erabakiko da. Irteran, orain ze abiadurarekin ateratzen diren. Gaur pekatu mortala hor, geratuta da, inguratuta geratzea. Horgi. Ea ba. Zumaia aurretik. Zumaia bera. Kaleen arabera doaz. Zumaiak 6 eta 28. Irtera nahiko parekaturik San Pedro, Zierbena ere nahiko ondo.
Eta azkena irtetzen ari da orain jarrilera. Baina Portugaletek bigarren ziagoa lehenbizikoa baino okerra. Eta behitu kronoa, 4 segunduko atzerapenarekin hau, eta aurrekoan atzerapena handiagoa izan da. Maniobra ostean, San Pedro buruan. San Pedro Zumaiari 1, Zierbenari 2, Porturi 5. Ziaboga ez du txohartzearen beste arriskua izaten da. Bueno, Zumaiari gertatu zaiuna. Baborrek, baliza bera libratu ezin, eta bueno, hor, arraunen azteko eragozpenak izan dituzte Zumaiarrek. Juan Espinazo, Portugalete, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, 5 segundos de desventaja, empieza la regata mal, y eso que Ángel antes de la regata nos había comentado que estaban animosos. Sí, bueno, pero la regata hemos empezado mal y nos sacan 5 segundos y bueno, creo que le estamos recortando algo a Ciervena para evitar que Zumaya se nos meta más puntos de los que serían necesarios, vamos. Y es que lleváis una pelea con Zumaya durante toda la temporada de cara a evitar ese último puesto brutal. Sí, y en Galicia nos ha ido muy mal, se nos han acercado y ahora tienen la posibilidad de sacarnos unos puntos, que tenemos que intentar que no pase así. Bueno, pues mucha suerte para la jarrillera y ánimo. Vale, gracias. Jarrillerak hortxe dua, segundutxo bat berriro dantzan, 5-era 6-era, orain buruan San Pedro da. Zumaiak bi luze eder egin ditu, baina orain San Pedro tarren Libiak hartu du burua. Eta Zierbena, espero genuen edo teorikoki eman beharreko maila horretatik behera hasiera honetan, Ibon. Bai, nabarmen gainera, bueno, Zierbenaren inguruan askotan aipatu dugu aurten, behar bada, seguru, kupoek gehien baldintzatzen duen kuadrilla dela. Astelenean Euskadiko txapelketa pikaina eginda, gaur beste kuadrilla bat atera du, eta momentuz, ezinik. Bero eta posikoa, denborak ematen Ugait Mendizabal, San Pedro tarren patroia. Luze rota, guazateke! Iaman! Minuta bolla! Atzea! Zea! Zero! Traineru bat, Zumaiari. Gero Zumaia eta Zierbena, gerra, eta Portu atzera. Akabarre! Katu! Urko Kortajarena, estriborretik eta Iarietz Orbegozo, ababorretik erritmoa markatu. Urko veteranozkoa, San Juanen eta Arraunen trintxerpenera ibilia. Entrenatzailea, Arostegi Mikel, ababorretik kontranketik. Balari begiratu egin gabe. Vamos a pegar baliza! Importante esta baliza, Padrino! Orain eskatzen du. Lehen minutuan kokatu non dauden eta orain eskatu. Azkarrago sartzeko, azkarra ateratzeko. Oso luze ona, San Pedro, oso ona. Eta lehen Portuk, kanpoko ziago gontan galtu du, Erostarbeek sartu du arrauntxekia, aurrekoak, eta hor da San Pedro, 9:46, ia 7. Zumaia bigarren. 3, Zierbena 4, orain 8 Portugalete. Nahiko lan, jarrilera utzi horretan. Irtera ere, ez dakit ba, motel xamar edo, Ibon. Iruditzen zait, kanpoko Zortzi bederatzira berrira. atera ezinik geratu dela. Zaki zergatik, atera ezinik bezala. Eta Zumaiak dagoeneko Porturi, bitraineru, Lanerditan bitraineru. Jakin badakigu, bueno, hainbat estropadetan Zumaiarrak orduan erori direla, estropadaren bigarren erdian, pasaren asteburuan ez, orain urrengo luze honetan nola kudeatzen dutena. Zumaiaren alde, beste datu bat, San Miguel Ligan, ez dute estropada bat bera ere bukatu, minutu bat galduta garailarekiko. Hau da, hori beste urte batzutan ikusi izan dugu, bat 15, bat 20, ez. Aurten, azkena da Zumaia, baina biziri dago, Ibon, biziri dago. Eta tuin bakarrik ez, baizik eta bere maila onenean lehiatzen, eta datua da, minutu azpirik, eta hainbat estropadan, 40 segunduren bueltan. Bai jauna. José Luis Herrerías dagoat hemen aldamenean, Zierbenako presidentea, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lo primero, ¿qué balance hacemos del campeonato de Euskadi? Bueno, creo que fue una regata buena y se hizo un papel bastante bueno. Y hoy aquí en San Pedro parece que está costando un poco más de lo previsto, ¿no? Sí, nos están poniendo las cosas difíciles. A ver cómo termina, a ver cómo resulta el día. ¿Se ha preparado de alguna manera especial Zierbena de cara a este campo de regateo? No, simplemente normal, entrenamiento normal y sin ninguna preparación para el campo.
y un mal resultado aquí hoy, ¿cómo lo encajaría? Bueno, pues habrá que solucionarlo mañana. Habrá que intentar mañana mejorar lo que se haga hoy mal. Suerte para Zierbana. Vale, cargos. Zierbana Zumaiarekin da leian. Logikoki, duen maila ikusita gainditu beharko luke, baina nahiko alanekin dabil. San Pedro buruan, Lusio, Okanan, eta orain bai, horti sartzen da izea, estriborrek. hori da, orain bai Zierbena Zumaiaren aurretik. Eta Zumaiak hirugarren tokia du, eta ia bitraineru 5 segundu Portugaletik. Zierbenak orain Zumaiari aurre hartu dio, eta Zierbenaren inguruan esan, nabarmen, metro gehien egiten ari den taldea dela, hala erabakita gorakoan, alegia lezo aldera zekoazenean, estriborrera jotzen du, Pasai Antxo aldera, bai. Antxo aldera, eta orain guztiz kontrakoa. Orain itxas aldera. Korronte aprobetxatu nahiko du, bueno, hori propio hartutako erabakia da. San Pedro oso estropada dotorea egiten ari da egon. Lehen luzean Zumaia aurretik hor gogoz, baina San Pedro oso estropada ona egiten ari da zaleen aurrea. Hori ere aurtengo beste konstante bat. San Pedro gazotan lehen biziko luzean, badirudi arrankatzean lanak dituela eta gero alde egiten du. Garbi, San Pedrotaren Libia aurretik. Adoaz, 4. ziaboga egitera. Oso ona ziaboga, 13 eta 15. Zierbena bigarren, Zumaia Zumaiak ere bai arrankatzen badu. Orain Portugalete. 13 eta 15. San Pedrok 13 eta 20. Zierbenak 13 eta 22. Zumaiak eta Portugaletek 10 segunduko atzerapena. 13 eta 20. Orain 10eko atzerapenari. Hor dira. Zumaia eta Portugaleteren artean 2 segundu besterik ez orain. Bai, eta lehen ere bigarren luzean horixe egin dio Portugaletek Zumaiari. Bigarren luzearen eta 4. azken unean, hor trintxerpera doan kanaleko inguru hortan, hor jaten dio, hor jandio 4. kalea. Luis Mari Goikoetxea, Zumaia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo hasi da gaurko estropada Zumaiarentzat, baina pixkanaka distantzia handitzen ari da San Pedro. Bueno, hori bain jokin gutxi dela, baina estropa hauek guretzeko ez dira indar mia da gau, eta estropa hauek ez dira guretzeko erokiak. Baina, bueno, Danian inberda lana, eta nik uste nahiko ondo ideala, eta gure kontraioa atzien latzen nahi eta hori da importanti guretzeko. Izan ere Portugaleterekin sekulako borroka duzu aurtengo denboraldian, Bai, guure emizioa dagoain, playoffian sartzeko mogu hain, erraza ez da, baina, bueno, saiatuko geha eta hola segitzen badugu aukera dakau. Surtzu ikus zaitut hor ziabogan, animatuz, mutilak animatuz. Bai, betire mete jaitu eta pixka da animatu eskio guztua, hoxe. Sorterik onena. Bale, eskerrik asko. Goikoetxea jaunaren azalpenak San Pedro joan da. Badoa ez dugu esango. Joan da. 2 traineru errenta ederra Zierbenari. Zumaiari 3, Portugaleteri 4. Zierbenak ere, bueno, badirudi, hortxe bere mutura sartu duela bigarren lekuan, eta orain ikusgai, beko lehia hori. Zumaia eta Portugaleteren artekoa. Zumaiak iruditzen zait, orain sartuko duen urrengo 4 minutuan, hor kentzen diola koska Portugaleteri. Eta berriz hemen trintxerpe aldean, hor dela Portugaleteren zatu neriko nire. Guazen Lidia ontzira! Estira! Medio minuto, Balifa! Minuto erdia. Josu! Cristian! Estáis en casa, ¡Dal! ¡Así! ¡En tu puto pueblo! ¡Pase! Hoy te me sortipada. ¡Atea! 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 ¡Estiro! ¿Qué? ¡Señale! Nekatuta baina Morales gainezka orain San Pedro terrakibo. Alegina, Urkoren arpegia, ia palabra bakoitzan, eize porruzta da boteaz. Pase egin behar darren eta pase egin behar baitu. Ea kanpoko zioa honetan Portu eta Zumaien arteko. Ez gelditu ontzia dio, Ugaitzen dizabale. Eta ez gelditzeko komeni azkar sartzea. Gaur luzean ez dituzte 10 gehiagin joko. Erostar beprest.
Zazpiko errentarekin. Aurretik Garbi, San Pedro. Gaurko azken ziaboga egin dute. Trainerua, hola bezala. 16 eta 37. Balantza Zumaiak. Zierbenak 16 eta 44, Zumaiak 16 eta 48, Portugaletek 16 eta 40. Azken bi hoien artean dago burruka Ibon. Traineru bat, ateratzean, Telmodenoaren alde, 3 segundo. Eta orain hemen, beste aldagai batera izango dugu, estrategia. Zumaiak nahi izan ezkero, baborrera jo dezake. Portuk, estriborrera ere bai. Askotan ikusten ari gara, kale aldatzen denean, ez dutela denek asmatzen. Ea zer gertatzen. Makur eginda patroia. Zumaia eusten 3 segundo Portugaleteri. San Pedro nagusi, etxean, zaleen aurrean. Aita Manuel Haundiaren jaiotetxearen parean bukatu nahi dute aurretik Ibon. Aurretik, txanda ederra egiten ari dira. Eta ez da bromakoa, puntu hori, puntu bat nirrixiago da hori. Equipazo! Equipazo! Enorme equipo! Zumaiak Zierben aurretik du, beste puntu bat sartzeko ere. Eta izaila du hori, Zumaiak Zierbena orain ez du harrapatuko. Baina, Porturen aurretik bukatzea, haientzat gaur egin beharrekoa da. Estropada guztietan, gaurko 10. da. Eta, badakizue, hauen leia abuztuan bukatzen dela, ez irailean. Beraz, hor jo beharra dago, falta diren estropadetan, Ibon. Eta izango litzateke, Zumaiarrek arraunak aldatu ezkeroztik, 3 estropada jokatu, eta 3 Portugaleteren aurretik. Hori ere, hortxe dago, joera gisa aztertzen. Hor dago, eta frantzeseri eman beharreko meritua da, entrenatzaileari. Portugalete estriborrera. Portugaletek bere kalea etorri, eta estriborrera jo. Nabarmen, begira. Begira nabarmen. Korronteak, hortik aldetik edo tiratze omendu, bai, eta horra datoz. Eta Zumaia pixka bat ere baborrera. Zumaia zerbait baborrera. Azken maniobra egin dutenetik, GPS-aren zenbakiak ez dira aldatu. Makina dantzan nabil, baina tarteak oraintxe begira. Zierbenak segundutxo bat agian errekuperatu San Pedrori. Zumaia ontzi bateko errentarekin doa Porturen aurretik. Eta aizea 10 gora, Gadi 13 kilometro. Horain dauden une honetan, aizea gainor zeharka jotzen di. Estrigorre izkatzen die barrurakoan, lan asko. Eta Zumaia, San Pedro eta Zierbena bigaren kaletik sartuko dira. Hemen dira ba. Orantxe azken alegina. 150 metro San Pedrorentzat. Postua finkatu dira. Bai. Horain Zierbenak San Pedroren, ubera zikin harrapatuko du. Horitzaio komeni. San Pedro errege, zaleen aurrean Libia nagusi gaur hemen. Gipuzkoako Foru Aldundiaren banderari dagokion, lehen txanda da. Hor dira, San Pedro tarrak. Bai San Pedro! Hortzuk ere gora jondo. Horta, Zierbena, bai Zierbena. 5 segundu terdi bien artean. 20-0 San Pedro, 20-5 Zierbenak. 3 Zumaia, 20 eta 11, 10 segunduko atzerapenarekin. 4 Portugalete, 12 segunduko atzerapenarekin. San Pedroren estropada, dotorea jaun Andreo. Hortxe, kolore morea balkoietan eta hoietako etxetxo batean jaio zen Aita Manuel Haundia. San Pedroko 20-0 erne referentzia horrekin, 2 Zierbena, 3 Zumaia, 4 Portugalete, orain merkatal aholkuak.
Agur bero bat berriro ikusentzuleok, Pasaian gara, Pasaiako portuan gaur estropada, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera jokoan, lehen txandan San Pedro Garaile, eta bere alaziko da bigarren txanda, lehen kaletik Astillero, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Kabo, baina aurrez San Pedrotaren ordezkariarekin, Bitz Zaragandararen eskuti. Jose Manuel Oiarbide, zoriona. Eskarrik asko. Zein ederra da etxean nagusitzea, ezta? Ba, oso polita da, etxean irabaztea tanda bat, denentzako oso polita da. Eta bihar genuen irabaztea, porque Portugalete ogandik bertan txamartzeon, eta gar beste 2 puntu sartu izkau, 12-tik 14 bat jungea, eta, bueno, gehiago, 3 puntu gaur, osea, 15 jungea, eta, bueno, aber bain datoren bihar rematatze dugu pixka bat, eta aber salbazioa ja ikuste dugun argi, eta gero beste modu batea temporada prestatzeko. Sorterik onen alibiarentzat, eskerrik asko. Bai, zuiri, agur. Oiarbide jauna posik da, zenbakiak egiten, egin beharko, zeure burua larri ikusten duzunean, Ibon. Bueno, bigarren txanda oso mamitsua, Galiziako bia ditugu, Galiziako txapelketan Kabo izan zen nagusi, Moañan Tiraren aurretik, hemen etxeko trainerua da baita ere San Juan, Astillero ere bai Kantabriako txapelduna, bikaina izango da, Ibon. Erne? Bai, eta puntu garrantzitsua jokoan, Kabo 8 perro, 15, Orio laugarren 74. 9 puntuan bost traineru. Argi, bandera... Hor dira lauak, badoa! Ea ba, nola moldatzen diren hauek. San Juan Darrak etxean. Eta Galiziaren artean, noski, normala den bezala, leia zorrotza. Galiziako txapelketan, Kabok eraman baizuen, bandera. Bai, bueno, ustekabea ez dakit, horrela esan daiteke, baina favoritoago, Tiran jotzen genuen guztiok. Eta begira, estropadaren laburtxeago batean, Kabok irabazi zuen. Bueno, begira, hemen Astillero eta Dani Perez prestatzaileak Boiroko estropadarekin kontuak hartuta, aldaketa bat, eta esan behar dugu, ostegunean izan zela Kantabriako txapelketa, eta hor asteburu honetan rotazioak eta egin beharko ditula prestatzailea. Bai, izan ere, Boiroko estropadarekin alderatuta aldaketa bakarra egin du. Carlos Diez, sartu du espalda baborrean, David Perez aurrera eraman da. Segundo batean dira lau traineruak, portu barruan, estropada ikusgarria izan daiteke. Bermeo aldetik galerna dugula, pasa digute hemen komentario bat iragarkien garaian, Ibon. Bai, elizateke lehenbizikoa, estropada honekin, bozioako estropada honekin, hemen dula urte batzuk hemen aitien eraman zituen, aizeak, karpak eta telebistak eta erorite bili ginen. Ea libratzen dugu? Ea ba, txirrindulari ebintza libratu dute eta... Orain aizea batean bere egin du berriz ere gora, ea zer gertatzen den. Hemen San Juan Darrak. Bai, lau aldaketa egin du, Joseba Fernandezek, eta patroia ere bai, gaurrendik Perez dugu, estriborrean Jon Carrillo, eta hortxe unai bilak horta ikusten dugu, kontrankean eta baborrean berriz, Inigo Artzaiz espaldan, eta Joseba Fernandezek, hirugarren tosta hartu du berriro ere, jai egin zuen, lengon, eta begira, gaur, Beñat Izagirre, estriborrankean, eta Jose Leiva. Kabo galtzen, Bai, ontzi bat, eta Tiran Astillerorekin buruan. Balen, Portugaletek erantxe galtzen zuen, eta hori egonezkek erantxe galtzen zuten. Kabok, Galiziako txapeldunak, lau aldaketa, Boirokoarekin konparatuta, eta Boiron hirugarrenak izan ziren. Etxeko estropada. Bai, denboraldiko San Migueliako estropadarikoen egin zuten. Bi aldaketa Mario Brion laugarren tostan eta Anxo Martinez estriborrean bigarrengoan, eta espaldan berriz, baurrean Diego Suárez eta bosgarrengoan Jose Ramon Muniz. Tiran buruan, segundo batera Astillero, hirura San Juan, Kabo azkena momentu. Eta Zumaian lankideak bukatu daka Ebiligako estropadas, ez asmatu, zeinek irabazi duen. Bai, asmatuko duzuko zuk hori esan da. Itxas lapurrek! Ai, horixe. Oiartzunek irabazi du bandera, Zumaiak bigarren egin du eta Donostiarrak hirugarren. Hiru seguru ematen du, horien alde jokatzeak. Bai. Begira Astillero, nola pasa den Astillero. Urtiz berea prestatzailea posik izango da. No. Herria ere bai. San Juan eta Oiartzunen arteko elkarlan hori. Ona doa momentuz. Bueno, hemen datuak, Tiranek 3-0-2, hain zuzen lehen Zumaiak markaturiko denbora.
Ea ba, Tiran orain maniobra ostean burua mantendu nahian, Astillero parean, San Juan eta Kabo atzetik. Eta goazen Joseba Fernandezen azalpen sortarekin. Akats batzuk egin eta gero, azken bolada honetan behar bada gure benetako nivela ez dugu eman. Hori ikusita bai dugu helburu regulartasun puntu bat hartzea, berriro ere laugarren postu horri koska egitea eta sentsazio onak berreskuratu hori izan ditzake. Tiagoetan indezakezu lan ona, ondo gira dezake boteak eta gero gehatzen da geldialdi horretatik erki martxa hartzea eta saiatuko gera hori hastian zer landutako puntu hori horre jartzen eta modik onenian. Joseba Fernandezen hitzak, hauek bai ezagutzen dutela estropada ere mua gondo, bizitza osoa eman dute hemen. Pentsa zema palada, eman dute ditu Joseba Fernandezek, 37 palada, eta 37 ia 38 paladan, San Juan, eta pixkanaka, den biziko eta bigarren kaletik, ari direla, Tiran da Astillero. Bai, eta Tiran begira, Tiran eta Kaboren artean 7 segundo, tartetxoa bada. Begira, Tiraneko 3. da 4. mute zenbat etzaten diren, laugarrena. Keragarri etzaten dira, kanbadozen eskola. Azken urtetan pixkat kontrako joera izan da, gutxiago etzatera oroa, treneru guztiek. Baina hauek, pixkat joeraren kontrata etzan egiten dira gehiago. San Juan darrekin goaz, Endika Perez patroilaneta. ¡Qué buena! Yo sé, David, es el momento. Istriborretik, duze bere biserakin Beñate Izagirre. Alde guztietan arraunean egiteko gaiten mutila. Iaz gainera arazo bat izan zuen, korespanago arnazketa, arazo batzuk, hor zurtzunetan da bar. Eta begira, ebakuntza egin eta nola jarri den arraunerako. Atento, 1 de 10. Amarrekoa. Tiran oso indartsu. San Pedroko herria, Dolore Morez, ikusten duzuenez. Tiran, doktore, Bartoko nontzi aurreti da. David Alvarez patroilaneta. Orain txeskatu du Davidek amarrekoa. Eta argi Astilleroren maniobrari, lehenik iragarri zabal hartu du. Ez geratzeko edo. Hor da Hermelo bere mototzarekin, laizter utziko du. Arrauna, arraun txiki hartu eta badoa. Tiran, 6 eta 25, Astillerok 2 gehiago. 6 eta 28an moldatu dira, bigarren ziabogan, Zumaia eta San Pedro aurretik. Kabo oso atzean ikusten dut, Ibo? Baita nik ere, eta niretzat palizatik ateratzen, gehien, ari kosta zaio. Begira, Ontzi bat, ez du gezurrik esan. Bai, ia GPS-ak esan baino leheno. Nola esan du, Tirango patroi Davidek, segundu bat sartu diela. 6 eta 25, Tiranen erreferentzia hor da, orain arteko onena, bigarren maniobra egiterako garaia. Eta San Juan Astilleroren gainera etorri da, eta orain, irrikaz nago zer ikusten den berriro ere, gorakoan San Juan eta Kaboren kaletik. Lehen San Juanek luzerditik gora galdu baitu, antxe. Dani Vázquez, Cabo, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, hablemos primero del campeonato gallego. ¿Esperabais ganar? Bueno, estábamos ahí, sabíamos que la lucha iba a ser con Tirán y al final pues ha salido a favor nuestro, nos hemos llevado la bandera por segundo año consecutivo y muy contentos. Y con esa moral cargada llegáis hasta Pasaya y vemos un Cabo que no arranca. Bueno, estamos viendo que la calle 4 no es buena, ¿no? Portugalete ha sufrido mucho y bueno, parece que la calle no ayuda mucho, el viento poco hay, entonces será toda una cuestión de corriente y a lo mejor la altura del agua pues está influenciando un poco en el desarrollo de que Cabo pues no esté un poco ahí con todos, ¿no? Pues mucha suerte. Bueno, gracias. Ea ba, konparaketan ikusi, Portugalete eta Cabo,
azken biak lirateke, eta laugarren kalea madarikatua. Momentuz, gogoratu gero Orezko txandan lehenengotik hori jodoala, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Hondarribia, barkatu, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Hondarribia. Bai, eta hasiera batean guztiek ura nahi zutela, baino emaitzei bakarrik erreparatuta, guk hemendik, ikusten dugu emaitzak, momentuz, ez da biltzak. Iran Astilleroren aurretik, eta hemen San Juan darren erreka. Vamos a hacer daño nosotros, ¡Bat! ¡Sí! ¡Ahora, Gary! ¡Ahora! ¡Estrigó! ¡Ay! ¡Ay! ¡Hola, Xavi! ¡Hola, Jose! ¡Eso es! ¡Sigue! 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 ¡Oh! ¡Qué buena! Egia zeinen luze, Olaino sartzen den. Kekoak. Otan markatu, hoxe arraunketan luzera. Olaino sartu bila, eta non bukatu. Kekoak, markak esaten zaina. Horixe neurria markatu behar ditu. Urdinak aurretik. Bai, eta San Juanek ere, orain, hementxe, honetan txazten dira, kale horietakoak, denbora galtzen. Sufritzen, bai. Hor traga bat ere ibili zen, pare bat urte, hor ondarrak eta loiak eta ateratzen, eta askotan horrek ere, eragin izaten ditaz ondoan da. Zakit horregati den, baina. Zurrari galdetu bestela. Hori da. San Pedro bederatzi eta berrogeita zeikoa markatu delen, hemen bederatzi eta berrogeita lau Tirane. Ea ba, Astillerok bederatzi eta berrogeita zei, San Pedrok egindako denbora, San Juanek bederatzi eta berrogeita sortzi eta Kabo azken alitzateke. Bederatzi eta berrogeita amasei Portugaletek segundu bat gutxiago erabili du. Astillero y a San Pedro, ¡Ojo con la otra tanda! Gauzak ez du, lau segunduan dira. Kabo txanda honetan lehiatik kanpo geratu da. Lehiatik kanpo. Harri-garri, baina hori horrela da. Eta den bezala kontatu behar duzu. Ikusi ere ikusten duzu zuek eta. Egia hor urasala. Horra izia badabil. Gu hemen babesean gaude, baina izia badabilo. Xavier Arraraz, San Juan, arratsaldeon berriz ere. Kaixo, berriro ere. Bueno, a ver, zuk, ezagutzen duzula estropada ere mua. Zein da kalerik txarrena? Hombre, txarrena, inorrek ez du izan nahi paretako kale hori, ez? Beti izaten da hemengo kalea, baina, bueno, hemen egia da diferentzi gutxi dira. Edo zen kale arron egin behar da, eta oain ikusten da bezala, Tirano aurrean do, beraz emanin behar zaio bere alboan jartzeko eta albaldin bada aurrea hartzeko. Txanda oso estu, benetan, 8 puntutan zaudete lau traineruak, eta gaur zuk esan bezala sufritzen. Ba, jala da, ez, aldeak oso murriztua daude beti danik, orduan, edozein akats baldin badaukazu jaiztentzea, laugarren postu hortatik 8garren edo igual 10garren postu hortara. Berdintasuna handia dago, beraz, hasieratik bukaraino asko eman behar da, eta irudi bezala gaurko estropara, ez? Da bileziak sekulako garrantzia gaurkoan, Bai, ziaboa gehiago daude, beraz, patroian eta, bueno, proelan abilizia hor garrantzitsua dira, indarra baita ere bai, baina, bueno, hortan da, estropara ere moa polita da, ez? Ni zer esango dut, ez? Herrian hementxe gaude eta balkoia denak arroxaz jantzita, beraz, estropara honengatik burrukatu egin behar dugu, baina bai, hala da, abilizia behar da, eta, bueno, aber guk erakusten dugun bukaera arte. Sorterik onena. Eskarrik asko. Lehenengo hirurak hortxe dira, lehian sartuta, Kabo alderantziz urruti, Kabo Portugaleteren denbora hobetzeko lanekin, eta datua begiratzen ari ginen, itxas bera behatzea laurden gutxagotan, oandikan urruti dago, baina ordu terdi, agian hor bazterren batean edo, ur gutxixiago igual, ondo gutxiago, ze irutzen zen. Hemen kontua da, laugarren kaletik joan dako kuadrilen hiru entrenatzaileak erabaki dutela azken luzean una etortzea. Hirugarren gora, hori da. Horioko emakumeen prestatzaileak, Zabaletak, aurretik Angel Gomezek eta orain Gustavok ere bai. Argi Astillero eta San Juan, segundu batean, bi segunduan. Bestea zaindu beharrekoak Kaboren denbora, ea Zumaia eta Porturen artean sartzen den. Momentuan ala dago. Orduzue David Alvarez eta bere kuadrilla tiran. 3, 4, 5, ¡vamos, chao! Laugarren Ziabogan, 13 eta 15 markatu du San Pedrok. Garbi horren azpitik, 13 eta 9 Tirane.
Astillero, San Juan ere bai. 3 segundura Astillero, Laura San Juan. Handira Kaboko gorriak. Non geratu da gaur Kabo? 16 segundora Kabo. Esan da esan ari gara, irregular da bilelata. 13 eta 25. Bai, eta orain, horientzat, Golgotarako bidea, beste biluzi hauek, ara Juan eta ona etorri, oso gogorra orain. Maniobra ostean lehen ere bai eta orain ere bai, Tiranek segundu bat gehiago, bigarrenari. Oso ondo giratzen ari da, eta Astillero bera ere, guk, lehenbiziko kaleatugu, hementxe hurbilenen, eta harrigarria da, zabaltxagotik etortzen da, ontzia ez geratzeko helburuarekin. Hau hasi da, bandera eske? Honek ere entzungo zuen agian, galerna hurbiltzen ari dela edo? Halakoetan izaten dira, Sara Cobo, Astillero, arratsaldeo. Hola Sara, empezamos con el campeonato cántabro, felicidades, esperabais ganar. Gracias, la verdad que viendo que habíamos marcado la Liga CT bastante bien y que Pedreña, la RC también está bastante arriba. Pensábamos que era el único rival que podíamos tener, pero desde la primera Ciaboga marcamos 7 segundos de diferencia y nos dio un poco de aire y nada, a disfrutar del triunfo y ya el sexto consecutivo me parece que era y muy contentos. Y totalmente motivados, llegáis hasta aquí, hasta Pasaya, un campo de regateo bastante peculiar, ¿os habéis preparado de alguna manera? La verdad que el entreno ha sido el mismo todas las semanas, con sus problemas para completar y demás, pero el campeonato regional y el fin de semana de Galicia nos habían dejado muy buen sabor de boca, venimos con muchas ganas y a ganar la tanda. Una tanda que está muy apretada, estáis en 8 puntos todos. Sí, la verdad que está siendo una segunda tanda muy igualada, el mínimo fallo te puede pasar de ser primero a ser último de tanda y perder unos puntos que te pueden sacar de la segunda tanda. Suerte, eskerrik asko. Muchas gracias. Tiran errenta zabaltzen ari da, eta hemen arratsaldea geroz eta ilunagoa, Ibon. Bai, naiz ez zirimolak eta, antzematen ditugu dagoeneko, niri orain, ez zaitik harrapatuko duenek azkeneko txanda, baina hemen ari dira, bada espada ere, karpa hauek eta lotzen. Gaztaina espita Olazabal, zira ipinita. Bada espada ere. Sara ez, Sara. Di Laster. Laster, vale. Bada espadan. 2 segundo, Tirane. San Juan alegin bizian, Astillero eratzetik 3. da. Hortxe doaz Astillerokoak eta San Juan darrak, azkeneko 10 minutuan, hortxe 3 segunduan, Eta hemen argi, lehen txantxetan garen gara, baina galernain bat apaletor, bandera, hemen baitago, Noski. Askotan ikusi ditugu, baita hemen ere, urte batean. 2 segundo eder. San Pedro, 16 eta 37, Tiranek 16 eta 31. San Pedro, San Juan, aurretik. Astillero ere bai garbi, 16 eta 36 Astillerok Tiraren atzetik, San Pedro 16 eta 37, San Juanek 16 eta 39. Gero Zierbena, Zumaia, Portugalete eta Kabo. Una raio dabil Kabo gaur. Portugaleteren atzetik. Asmatu ezinik, Bai, orain Zumaiarrak egongo dira hemen. Eta Portugaletekoak, batientuan, begira, ea Zumaia eta Portugaleteren artean, sartzen den Kabo. Vamos cogiendo alegría, Eso es. ¡Ay! ¡Uno más! Astillero oso motibatuta, Tiran, Astillero bostera, eta Kabo Portugaleteren denbora markatu. Tiranek gora, erritmoak ere gora. Eta hemen aldamenean daukat Suso Núñez, Tirango ordezkaria, referentziak ematen. Buenas tardes, Suso. Hola, buenas tardes. Hablemos del campeonato gallego, segunda posición, duele.
Hombre, claro que duele, la intención era salir a ganar, bueno, de hecho salimos a ganar, ¿no? Pero bueno, Cabo ha sido superior, no nos queda más remedio que felicitarlos y bueno, llevan 3 seguidas ya. Llegamos a Pasaya, ¿qué te parece este campo de regateo con más largos y ciabogas de lo habitual? Bueno, es un campo duro porque, bueno, está dentro de la bahía, son muchas ciabogas, es arranca para, de momento se nos está dando bien. Y bueno, a ver, parecía hace un rato que tenía pinta que iba a levantar aire en la última tanda, ¿no? A ver si se cumplen las expectativas. Mucha suerte. Venga, gracias. Egira zer eskatzen duen Suso Núñez. Hori nahi berak. Cabo Portu baino segundo bat bizkorrago, baina Zumaia baino bat motelago. Txanda honetan nagusi Tiran. Tiranei dagoeneko ritmoa sarritu du, 12 kuadren artean, bere izango da segurazki, bueno, ritmo motelenak edo, orain uztailean, Tiranei darabiltza, orain gora, Astillero bere horretan ere, eusten, Zainoke atzetik geratu bai, baina... Begira, hor goikaldean datoa, Zumaia Cabo Portu, horrela bukatuko te da, Ibon. Ez dakit, Portugaletelen Zumaiaren gainera etorri da, eta asko ez dira gauzak bukaeran. Ez zait iruditzen. Caboren bukaerak beti dira gogorrak. Gaur egun motel xamarra izan arren bate daki. Bueno, Tiran, bigarren txandako nagusia da Tiran. San Juan ere estriborrera, Eta hau epai hauek ederki ezagutzen dut. San Juanek estriborrera egin duenerako oso esanguratsua da, San Juan daren keni hori. Tiranek 6 astillerori, hor da Tiran! Tiran nagusi bigarren txandan, orain arteko kronorik onena gaurkoan, 19 eta 46. Astillerok, 5 gehiago 19 eta 52. Hor da San Juan San Pedroren aurretik. 19 eta 48, San Pedroko 0-0. Ea orain. Zierbenako 0-6, horren gainetik, Zumaiako 11 eta Caboko 11. Segundu erdi bat markatzen dute, Cabo Zumaiaren aurretik. Ea bideo finishak zer finkatzen duen. Cabo izango litzateke txanda honetako azkena eta zerkapen nagusian 6. Gero Zumaia eta Portugalete eta begira Tiran estropada ederra egin eta gero eta David Alvarez bere mutilak soriontzen ari da. Erne referentziarekin Tiranek 19 eta 46 berehala orezko txandan. Lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik joango da liderra Hondarribia. Orain Merkatal aholkuak ordu zuetiran gaurko koronorik onena lortu duen arraun elkartea zorrotz lanean Erne beraz Galiziarrekin. Agur terdi berriro ikusentzuleok, horrela dugu sailkapena. Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera hemen jokoan Pasaian. San Miguel Ligaren 10. jardunaldia da hau, Jaun Andreok, eta Tiranena da denborarik onena, 19 eta 47. Gero Astillero, San Juan, San Pedro, Zierbena, Cabo, Zumaia eta Portugalete. Azkenean 44 egunen azkarrago izan da Cabo Zumaia baino.
Erne eta Erne orain Astear da Jaun Andreok Oresko txanda. Lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik lidera Hondarribia. Atento! Denak prest, bandera txuria, gorria goian, bai! Azkar asko! Bai. Gaur bereziki azkarra biltza. Edo dabil. Guretako epalea. Ea ba! Kaiku eta Urdaibai buruan. Segundutxo bat Orio eta Hondarribiri. 12. segundurako. Tako erabildadea behar da ba. Alako aurkariei, kostaba zartzeko goi segunda. Ea ba, tiranen denbora da, erreferentzia denbora guztia. Bueno, Josean Aizperro, entenatzaile Orion eta gaur 5. tostan. Hori da, uste dut, inoiz edo ikusi zugun tokian, Josean Olazkoaga, eta esan dezagun gaur, traineru oso gaztea atera duela, Baborrean ezate baterako, Martxel Aldai, Aritz Lizarralde aurrean, Unai Lizarralde, 5. tostan, Sebilen ariutako mutila, 4 aldaketa egin ditu, azkeneko Boiron joautako estropadarekin, eta ea, Orio, lehenbiziko Oresko txanda honetan, zer erakusten digun. Urdaibai eta Kaiku aurretik, Hondarribi segundu batera, Orio bira. Eta Kaikun kortak eta aldaketak, azken estropadarekin konparatuta, eta patroilanetan Cristian Garmaga. Hori da, behar bada hori xe nobedade Euskadiko txapelketa jokatu behar omen zuen, baina baskulan harrapatu, Kilordiren bat edo goitik, eta ez zuen jokatu, eta gaur, Zurinaga lehorrean da. Estriborrean Mikel Calleja sartu da, gero Medina eta Adrián González 2. eta 3. tostan gurutzatu egin ditu, eta Baborrean Angel Mari Rodríguez 5. sartu du, Salbaino kontrankera ekarri, eta Carlos Palotelos paperoiko tokian anketik da. Eta hemen da Urdaibai, Banjoremek kanpoan, aldaketak Salzamendik eta Nando Rua, Estriborren anketik hor duzue, Galiziako veterano eta arraunlari fin eta hundia. Hori da, pasaden astean ere hortzik ikusi genuen, eta Boiron jokatu zuen taldearekin alderatuta, Estriborrean Elortegi sartu da, eta Baborrean berriz espaldan, Iñaki Goikoetxea. Momentuz 2 segundotan dira lautraineruak. Kaiku Urdaibai Kaiku aurretik, Hondarribi bertan segundu batera. Orio 3 orain. Eta hemen Hondarribia, Euskadiko txapelketa irabazi eta gero orain, lidertza sendotzera eta 5 aldaketa ibon, ligako azken estropadarekin kontuak egin. 3 Estriborrean, Agoitz Irazoki espaldan sartu da, Gari Uranga 4. eta Maria Eskurrena 3. Eta Baborrean berriz, Galder Responda espaldan, eta Manes Aldai 3. tostan. Txibeste lehorrean da. Hiru ontzi pare-parean, Orio Laura. Garma da hori, Garmaren hotxa da hori. Larruzkain. Jaren denbora goia. 3-0 bikoa. Ea ba. Kaikuk bereziagoak ez du xagotik hartzen ditu, berez. Ea ateratzerakoa. 0-0. Kaikuren branka aurretik, Ibon. Bai, Orio maniobra hona egin du, hola ere bitu zai. Hor ziagoak hartzerakoan ezate baterako. Hondarribia eta Kaiku alderatuta, Hondarribia normalen zabalago xagotik hartzen du, baina geratu gabe ateratzeko abiadurarekin, nahiz eta metro gehiago egin. Kaiku kontrakoa. Maniobra ostean Kaiku buruan, Urdaibai eta Hondarribi batera, Orio 3, metro batzuk Orio tarrekin. Sigue lanzando y marca el tiempo atrás. Sigue marcando el tiempo atrás. ¡Y que la gane! Bueno, segundu bat errekuperatu hori jo, Gibon. Bai, hori ez da broma, orain Baborrek, Indok eta Martxel alde ikusten dugu. Kaikukoak hortxe ikusten dituzte. Primer minuto. Y vamos a 3. ¡Ulertaldeu! ¡Sigue la velocidad! Horgeala, dio. Orain, gazte horiek, hori behar dute orain. Beste irura pare-parean, Ibon. Kaiku, Hondarribia eta Urdaibai. Gorka Aranberrirekin ere hitz egin du Bazaragandarrak estropada aurretik lankideok. ¡Acaba, Miquel! ¡Acaba, hermano! ¡Acaba, hermano! ¡Atrás! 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 ¡Ay! ¡Ay! ¡Equipo!
Ez dugu entzuten, Gorka Aranberri. Ea ba, bueno, jarrai dezagun ba. Akas txikiren bat izan dugu hor zoritxarrez. Hondarribia, Urdaibai eta Kaiku irura parean Orion Laura. Denbora konparatuta, Hondarribia, Urdaibai eta Kaiku tiran baino 3 bizkorrago. Ikusteko modukoa dago, Begira orain Hondarribiak, Hondarribiaren joaldia. Gorkarma, bere mutinak animatzen. Ea ba. Orain aurreneko aldiz Hondarribia buruan antxe jarri da. Niri pertsonalki laugarren kalea une honetan gustatzen zen. Bai, hor irutzen daiko oso xeago dagoela, bai, oraindik nahikoa aur bai, itxasbera bar, baino han, kanpo aldean horrez dago, hemen ur gehiago dagoela dirudi. Ea orain. Hori Joseiko atzerapenarekin, Ibon. Tiran baino segundu bat motelago, une honetan hori jotarrak. Beste 3 ontziak hortxe dira ba. Hondarribia astutzen, bira abantaila. Bai, Hondarribiak orain azkartxago dator, eta azken 2 minutuan. Hondarribia hemengo markaren jabea da, 1928 lehen urtean. Azken 2 urtetan garaipena eta 2012an ere bai. Orduzua izearen eraginak esien bidez. Eta hemen sekula irabazi iztuna berriz, Urdaibai. Bai. Ea ba. Estropadonak egin bai, baina irabazi ezin. Argi ba, ziago egin hori. Eta bisua, Gontzalo Carrioni. 2 segunduko errentarekin Hondarribiarra. 6 eta 17. Tiran baino 8 bizkorrago. Urdaibai bigarren, Kaiku hirugarren, orain Orio. 9 atzerapenarekin San Nikolas ontzila. Aurreko hirurak hurbil dira, Eta euria orain, Antalodi egin, euria. Hor Aranberri. Atrás. Directo, chaval. Vamos, Goli. Equipo. Bien. Orain bai amarrekoa, Amarrekoa Urdaibai. Atrás. Hondarribiak hartu dune batean burua, orain dela 3 minutu, eta hortxe darrai. Hori jo segundu mordoa galtzen, 11ko atzerapenarekin. Hondarribik Bermeotarrei 2, gero Kaiku Laura. Sailkapen oroko nagusirako ere, Orio laugarren lekuan da, baina hor gauzak oso estu daude, Tiran, Astillero, San Juan, azken gainean ditu. Iñaki Arostegi, Orio, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Euria erruz, hotz pitin bat ere bai. Baldintzatu dezakete estropada? Bai, bueno, ez dakit, naiziak ez du ematen goraka egin dunikan, euria bai, baina, bueno, baldintza baino gehiago hemen dago, egurra dagoela gehien bat. Bigarren luzerako 10 segundu galduta, salda asko? Bai, askotxo, onartu berra dago, goiko postuetatik guneiko genuke baino urrutiago gabiltzala, bai gaur eta bai bain arteko estropadetan. Baina, bueno, hortxe, mutilak eta lanen jarraitzeko gogutzu daude, entrenatzaileare bai, hortxe, zorrotzetako golan egiteko guakin, eta oraindik bizkana demoraldia aurrea gehatzen den horretan, bizkana gerturatzeko aukera dakagu. Puntu bakarreko aldea Tiranekiko, zerkapen nagusia zari gara, puntu bakarreko aldea, orezko txandatik, bigarren txandara. Bai, hortxe dago, laugarrengo postutik 7garrengo, 8garrengora puntu bat, eta askotan estropa askotan segundu gutxi dago betarteko, Eta oantxe ere uste dortxe degaula burruka, ez dekit, etor nahi zenean Tiranekin segundu baten bueltan gemiltzan, horri eusteko gaian. Sorteo. Eskerrik asko. Hondarribia eusten ari da ba. Bai, hortxe 2 segundura. Kaiku kalderantziz galdu du pixka bat. Bai, Kaiku azkeneko 4 minutuan 5 segundu galdu ditu. Eta Hondarribiak aurten baino gehiagotan erakutsi du, estropada une batean puskatzen du, uneren batean, eta gero, diferentzia arrexekin, eusten du. Lehen bigarren luzean, erdikaldean jodu, ea orain. Eta zen ditzagun noski ziagoa kanpokoak orain ere. Hondarribia eta Urdaibai segundu bateko tartean. Nolako estropadak ari garen ikusten? Nolakoa izan zen Euskadiko txapelketa? Harrigarria. 60 bien artean, zer izan zen hori? Bai. Tapukaera, Urdaibairen joaldi hori. Ez daukagu ez usteko. Segundu batean, 9 eta 54 Tiranek, eta begira.
9:36 Hondarribiak, hor da Bermeo ere ba. Iska bat aurretik, oraindik berdeak. Nei iruditzen Kaikuri orain kostatzen zaiola, ateratzen. Ez gaur, aurten. Hor da Orillo. Kaikun esate baterako, aurten, aurrekalari aldaketa egonda, bai, urtetan Oskar Gomez aritu da, Larruskanek ere badaki, espaldian, baina askotan patroiarekin elkar ulertze hori, urtetatik datorrenean mantzeman egiten da. 2 segunduan, berriro ere Hondarribia eta Urdei bai. Equipo, va pide atrás, va atrás, va, ay, ay, apa Miquel, ahí va Adrián, ahí va Carlos, Karma da hori. ahí va Leandro. Hemen bitartean Ordezkaren armaian irudi bitxia, joan eginda pantaietako informazioa, eta hemen daude danak euriari aurre egin ez baita ere. Ea ba, Hondarribik Urdai behiri 2, Kaiku 6, Orillo 14, Orillo San Pedro eta San Juanen denboratan. Hemen Bermeotarra. Va, Chila, más, va. Gehiago eskatzen du Gorkak. Es primer que se quedan. Hor daudela, lehen Hondarribiak, oraindik ez. Oraindik zagipa. 100 metrora edo, horra zida Hondarribia, Zulua zabaltzu, Zulua, 2 segundo horiek zabaltzu. Ea orain. Están muertos. Pedro Maria Bando, Kaiku, Arratsaldeon. Venga, lehen da biziko 2 luzetan bai, eutxe egin diozu estropadari, baina une honetan ja, Hondarribiak hautxe egin du. Bai, egia, bueno, bigarren luzean horretorre gare segundo batean, bai, lehen moduan, fiago atera eta handi 2 segundo galdu ditu, bai. Oin hor gabiz, ez honek lau 5 segundo, tiran gure atzetik bueno, azkenengo fiagoan nik konta dut gitxi gora bera hor 3 segundotan. Hori izango da gure borrekan mantentziko 3. postuan. Cristian Garma patroi, ikusten ari gara, Cristian Garmari aukera beraz, gaurko estropada honetan. Bai, bueno, gaur beren txanda da, Kristerena, eta, bueno, batzuetan, bueno, arrobikoak eta hor mantentzen da horregatik, bueno, hor gabiz postu batzuk aldatu egin duz, gente aurretik atzeko partera, eta, bueno, hankeiko gendu eskero, uste dut aldaketa asko. Sorterik onena Kaikurentzat. Eskerrik asko. Hondarribi Urdai bai, hemen dela berriro burruka Ibon. Bai, segundu bakar batera ere jarri da Urdei bai, ben Hondarribiak balde egin duen lekuan. Bai Hondarribi, Urdai bai eta Kaiku garbi tiranen denborako hobetzen. Guerra de Mutillak. Posito Amunarri. Hori Amunarriz. Hazen, kopak. Hauen ere azken urteetan. La bandera está aquí. Bueno. Ea ba, Ziaboga. Laugarren Ziaboga. Beste joan etorri bat falta da Jaun Andreo. Gaur 6 luze eta 5 Ziaboga. Pasaiako portuan Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera etxera eramateko. Begira, palada bat, bi pala. Segundu bateko errentarekin ekingo dio maniobrari Hondarribia. Hor da, tiranek 13-0, bederatzi 12 eta 45 Hondarribia. Segundu bat eterdi gehiago Bermeotarrek. Kaiku orain. Galera hundi xamarra, Kaikuk. Bederatzi terdi. Orain kostatzen zaik. Nire iritziz. Hemen dator Orillo. Bai, ziagoetan asmatzen ari da nire ustez gaur hori berriz. 20ko atzerapena. Maniobra ostean, Hondarribiak berriro 2 Urdai behiri, bederatzi Kaikuri. Orio 21 zera. 8. litzateke orain hori, ezta? Hori, 8. Orio 8. San Juan da San Pedroren atzetik. Estropada dago oraindik hemen, Iluze, Ziaboga bat, hori falta da hemen garaipena lortzeko. Aizea indartsuago sentitzen dugu, komentarista postuan Ibon. Aizea ere hasi da, nabarmen, gora, orain bai, orain ufa da onditakoak, eta iragarria zegoen ekarri aldi hori, aurki izango da. Ekarri aldiaren aurretik, Hondarribiak tirani 14, apuntatu ingo du. Bai, euria ere, pantalori-loria ikusten ditugu. Urro hori gainera treniruan geratzen da, eta lagundu ez du laguntzen. Fogak ere guztitzen ditu. Ia treneru bete, Ia treneru bete Hondarribia. Kaiku amarrera. Gaira Hondarribia. Garren baina urruti.
Oraintxe Hondarribiak erritmoa ere altxe egin du, une batez. Beste segundo bat. Amunarriz ari da esaten, hirugarrengoa, hirugarrengoa ere dantzan dabil. Ze pixu duen segundu bakoitzak, Hori estropalarientzat ikeragarri garrantzitsua izaten da, segundu bat gehiago, bi tozta urrutiago ikustea. Ondoko kaletik orain izate baterako. Ama Guadalupeko Bagorrek Bermeo asko laguntzen du. Estropadaren 13. minutuan apuntatu dugu. Hondarribia tiran baino 14 bizkorrago zetorrela, orain 15. gara eta Hondarribia tiran baino 15 bizkorrago. Eta hemen, bai, ikaragarria ekarri beharko luke. Orain hemen txandan dago burruka, Hondarribia eta Urdaibai. Zelkapenean ere, 2 puntu bien artean. Orain horrezko txandan, 2 segundotxo. 3. Dotorea doa, hor da bile, Horrune batean, Hondarribia jodu. Eta pare bat ozta, 3 segunduan hortxe da bil. Hori 24 atzerapenarekin, danak gurutzatuta, denbora danak kontuan hartuta, 8. litzateke orain, San Pedro eta San Juanen atzetik. Beste kontu bat, orain, Orbaina Nosek eta Salzamendik, Gorka Aranberrik eta Josue Amunarrizek hartu beharreko erabakia. Jaleari eutxi edo estriborrera jo. Zute gehiagitan aldatzen, norabidez bi ontzi hauek. Hor dira ba, azken maniobran biak. Ia treneru ba. Zabaltxo bezala, Eta 16 Hondarribiak, hor da Bermeo. 2 segundu terdi, bien artean. Kaiku 10. Orioko 25. atzerapenarekin ekingo dio hor. Maniobra ostean, 11 garbi bat. Hondarribiak Urdaibairi. Orain Orio, 25. 3 segundo. 900 metro, Ibon. Hori burruka. Eta 3 minutu falta dituzte, utzi bat, bi zeragun artean, bi kuadrilagun artean, asko da. Abantaila bada. Batetik zaindu beharrekoak, lehen esan duguna, ea kaleekin eta norabikin zer egiten dute, eta gero, erakutsi zigun, Bermeo Kastelenean, ze joaldi, ze purrusta, ze gorakada egin zuen, ea noiz, Bermeok eta Hondarribiak noiz jotzen duten, Iruditzen zaitazi direla hauek, Bermeotarrak hasi beharko, baina diferentzia gora, GPS-a 4. hurbilago dago, 2. baino. Eta orain jokatu behar nuke iruditzen zait, Hondarribiak kaleari eutxe egingo diola. Oso gutxitan aldatzen Hondarribiak kalez. Kale esan nuke azken luzean norabidez. Diferentzia mantentzen du bitartean eutxi egingo dio, segurazko. Ikusten badu gutxitzen hasten dela edo agian mugitu igual. Korronteak ere bera egin du. 3. Kaiku 11. Kaiku ba demoraldi ederra egiten ari da, baina koskatxo badago. Bai. Lehenengo biak eta gero Kaiku. Estropadero 8, 9, 10 segundo. Rotaziotarako ere aukera gutxiago. Bai. Hondarribiak ere, bai, gora, Ea ritmoak, Hondarribiak. Beharko, Ibon. Bai. Hondarribiak. 39 palan, Hondarribiak. Eta ontzi bat, eusten ari da. Ama Guadalupeko aurretik. Minutu terdi faltan. 2012, 2014 eta 2015 hemen nagusi Hondarribia. Joan zen urtean marka berria ezarriz gainera. Eta eusten jarraitzen dute hor, aurretik, berde. Laugarren aluke, Urdaibai erritmoan. Kaiku 3. izango da 11. Tiran 19. Eguraldia beltzago ilunago, baina itxura txar hartu diogunetik onuntza. Hondarribiak tirani, beste 5 segundu sartu dizkio. Begira, Bermeotarrako erritmoan. Ez dute lortuko. Hondarribiaren zat izango da bandera, jaun Andreo. Hondarribiak azken metrotan jadanik, 100 metro, 110 eta 4 segundo. Hor da Ama Guadalupekoa. Ligako 7. banderaren bila. Ez dira rekorretik urruti biliko, Hor non bait izango dira. Hondarribia! Bai! Eta marka behar bada. Egunenekoak zaindu beharko dira. 2. Urdaibai.
Zulaika lehenago geratu da. Oraintxe Kaiku. Kaiku lehen kalera etorrita, Bueno, 12 segundura Kaiku. Zailkapenean 19:27. Hondarribiak 19:31 Urdaibaik, 19:40 Kaikuk. Gero Tiranek 19:47. Ea Orillo 7. tokira San Juan eta San Pedroren artean. 6. San Juan izan da 7. Orio, 8. San Pedro. Haize ufada hundien aurretik bukatu da Jaun Andreok estropada. Eta nolako garaipena Hondarribiak. 7. ligan Jaun Andreok. 10 jokatu eta 7 irabazi, eta zelkapen nagusian beste puntutxo bat zartu dio Urdaibairi, orain 3.2 audi hauen artean, aurrera zara Hondarribiarrekin. Francis González Etxabarri, zoriona. Eskerrik asko. Beno, 7. bandera, gaur beste behin ere, beste borroka bizian Urdaibairekin. Ikusi dugu oso estropada gogorra joan dela, diferentzia oso txikiak izan direla estropada guztian zehar, eta bueno, azkenean lortu dugu, 3-4 segundotako abantai hori, baina nahiko larri ibiligea. Da hori danak egon garela, zeruari begira, baldintzek ez dakit baldintzatu duten estropada. Bai, azkenean uste dut ez, euri pixka bat egin du, baina haizea behintzat ez da torri, eta nik uste dut nahiko baldintza berdinetan egin dugula. Aurreko asteburuko Galiziako estropadak ahaztu, Euskadiko txapelketan nagusitu, eta Pasaiara iritsi zarete garaipena beste zer ez lortzera. Bueno, garaipena bai, baina aurrekoa ez dugu ahaztu behar, ikusteko zein zaila den irabaztea, eta gauzak ez badituzu ondo egiten beste taldek ere irabazi dezaketela. Orduan, bueno, horrek ikasteko eta kontuz ibiltzeko adierazten dugu. Eta beste puntutxo bat, sailkapen nagusian? Horixe da, helburua da pixkanaka puntua pilatzea, gaur beste puntua gehiago, eta, bueno, biharkoaren zai orain. Eta hor, ez dakit, datu bat geure lankidek emango digute, ez dakit errekorra utzi duten? Bai? 19:08 zuzenketak eginda bideo finixarekin, eta marka 19:08 zen. Bai, baina marka berria. Marka hautsi duzue. Eunena batzuk, bueno, lehengo astean ere lekeitokoa, honek esan nahi du, bueno, trenera oso azkar dijoala, eta, bueno, ea horrela mantentzen garen. Baia horrela den, eskerrik asko eta zorionak, Frantzi. Eskerrik asko zuei. 74 eunen markak horrela usten dira, Ibo. Bai. Den ere demora bikaina ezarria. Eta Frantzisek ere nola eusten dion, garaipenean edo porrotean, arpegi berdinari, eta buenoko urte batzuk ere bai, handera irabazita, zutore izango da noski gizona. Horrela behar du. Eta datoa, azkenean, bataz besteko haizearena, aurreko txandatan baino bajuagoa, ufala batzuk bai, indartsuagoak, baina bataz bestekoa, 7,7. Euriarekin normalean, haizeak ere geratze aldera egiten du. Itxasbira ere aurko izango da, bederatziak laurden gutxian. Ez hortu bete falta da. Hor Hondarribia. Eta Galizian eman ziola Urdaibaik, baina bai erantzun ere, Nola gainera? Euskadiko txapelketan, estu, gaur bai estu, baina bi eman eta bi erantzun. Ea Zara Gandara Izort Zabalarekin. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bigarren, beste behin ere Hondarribiak egan egiten du edo zer? Estropada ona egin dau, ganera esan da benez, errekorra egin dau, eta, bueno, gu horri biligara, 2 segundora, segundo batera, baina, bueno, azkenin ezin izan da, estropada oso ona egin dugu, baina ezin izan dugu irabazi. Azken txampan zenbat estutzen duen Urdaibaik, Bai, gaurkoen ez dugu estutu horren beste, baina, bueno, alegindu gara, ni pentsate oso estropada ona egin dugula, bai, gaur ezin izan dugu eurekaz, hurrengo nizin biko da. Bi arrakaso, edo nola ere sailkapen nagusian hor segitzen du zeuen arteko borrokak, beste puntutxo bat sartu dizu orain Hondarribiak? Bai, hori da honena, inorrezta sartu geure artien, gaur puntotxo bat atara dozkue, baina, bueno, gu nahiko regularra gari gara liga guzti honetan, eta, bueno, ia eskaloitxu bat igotzen dugun, eta regularra garan, baina beste postutxo bat aurrera go. Aia horrela den, eskerrik asko Izor. Bai, gero arte. Izor Zabala, patroi handia izandako gizona, eta begira, nolako lana egiten dute, nolako sufrikarioa kirolarientzat, eta
Nando Rua begira nola ari den, eskuak eta... Eskumuturrak askotan behatzak ere askatzen, bezaburuak eta asko lotzen dira, eta bihar hemendik oso gutxira, 14 ordura beste estropada dago. Alaxe daba, bai. Bueno, begiratu, 19:28 Hondarribiaren demora, marka berria, Jaun Andreok, 74 gutxiago, hau da marka berria. Urdaibai bigarren, hirugarren Kaiku, laugarren Tiranen saria, bihar orezko txandan izango dela. Gero, Astillero, San Juan, Orio eta San Pedro, azken lautokitan Zierben, Akabo, Zumaia eta Portugalete. Patroien zailkapenean Irakoitz Etxeberriaren zatiru, Unai Osaren zazbi, David Albarezetzat bat, eta bien bitartean hor da liderra, Joseba Amunarriz Horiz, San Miguelen elastikoarekin. Diruak, garagardoak, eta bandera! Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera. Hondarribiak irabazi du Jaun Andreok hemen Pasaiako portuan. Eta zailkapen nagusian 113 puntu ditu Hondarribiak, Urdaibaik 110. 6 ediziotatik laugarrena dute, Bai, Jauna. Estropada honi, beste askori ere baina neurria oso ondo hartu dite Hondarribitarrek. Itxaso Jaunaren eskutik, bandera. Joseba Amunarrizentzat, Hondarribiarrentzat. Zorionak Hondarribia. Gustoko dut estropada hau, Ibon. Ezberdina da, astero ikusteko ez, baina badu bere xarma, bai, badu. Interesgarrina ere dutzen zait, San Miguel Ligak estropada honen aldeko apustu egin zuen, beste formato bat, eta liga baten baitan, erlojupekoak itxasoan, errekan, ia denetik daukagu, eta horrelako formato bat estropada bat ezberdina izatea, bai, orain. Oker espanago lehenengo aldiz Galizian egin zuten. Ribeiran. Bai, eta behartuta, eta begira gero hemen, Pasaira ekarri eta asmatu. Baina, lehen esan dugun aurkezpenean, oso fizikoki eta oso exigentea larun batarekin, eta estribo horrentzat batez ere, trainerua 6 aldiz arrankatu behar da. Gora Raunak! Hau Hondarribia! Estropada ederra egin dute, ikusgarria Jaun Andreo! Gogoratu emakumeen lehian Ibaika izan dela gaur azkarrena, eta gizonezkoetan liderra Hondarribia nagusitu da. Gaur, ia 4 segundu, 3:82 sartu dizkio, ligako nagusiak eta Euskadiko txapeldunak, Hondarribiak, Urdaibairi. Horrek esan nahi du biontzia hauen artean gauzak oso estu daudela. Kaiku beti hor beste marra bat ikusten da bai, Hondarribia eta Urdaibai, eta Kaikuren artean, eta Kaikutik beste treniruekin ere bai, eta nabarmenduko nuke, Tiranen, azkeneko 3 azetako ibilbidea erreparatuta, Tiran hau, ez dela Sevillako eta denboraldi hasierako Tiran, eta zelkapenean ere, 4. jarri da, diruztu beti gora dator, eta abuztuan, zeresana izan dezaken talde izango dela. Itxasoan ongi moldatzen den kuadrilla baita, bai. Bueno, hor dira, Tiran 4. kokatu da, 2 puntu hori, gero San Juan, hala ere, 4. postutik 72rekin, 7. gora, 77rekin Astillero, 5 puntu besterik ez. 8. gora ja, Koska polita dago. Zierbenak ere, gehiago ingo zuela espero genuen, baina hor da, 9. tokian. Eta lehen txandatik hanka egin ezinik gainera. Bai, oso irregular, Zierbena, esan dugulen kupoen kontua dela eta ia 2 kuadrilekin dabilela eta ligakoa oso irregular eta 2 arpegi irakutsiz. Kabo bezalaxe, Kabo gere igandean, 3. lekua, eskuratu zuen, lortu zuen, gaur Kaboren beste aldea ikusi dugu, eta aurtengo beste berezitasun hori du, irregulartasuna. Eguraldi txarrarekin, euri zaparrada ederrarekin bukatuko dugu gaurko emanaldia Pasai aldetik, baina estropada bikaina ikusi eta gero, ez dago ez aitzakiarik. Eta patroien zailkapenean, begira, 9 punturekin osa, gaur 2 bildu bai ditu, eta argi dago, bere lana ondo egiten ari dela, osa, eta kuadrilla osoa, ziabogetan, besteak beste,
balitza baino 50 metro leno, eta ziaboga egin eta hurrengo 50 metroien neurtzen dira, estadistiketarako datu ona da hori, eta hortan, Zumaia argi dago, maila honean dabilela. Gero beste datu batzuk ere hartzen dituzte lehiaketa batzordean zelkape hau plazaratzeko, gaur 3 puntuak Irakoitz Etxeberriarentzat izan dira, eta Unai Osa berriro Lakaixaren elastikoarekin. Eta Hondarribiarentzat bandera, Ibon Gaztañazpi, 3 puntu, bihar zeharo aldatuko da, lana, Zumaiako uretan, itxaso zabalean eta alboko olatuarekin. Hori da, ura berez da, ura ere, esan behar nuen estropada eremu berezia zergatik, itxasoak zeharka jotzen delako, olatua trabezka sartzen da, eta gaur estropada jokatuta, honbeste ziagogarekin, 3 estropada segidan jokatzetik gatoz, orain dela gutxi, nekea pilatzen ari da, prestatzaile fiziko eta medikuek esan digute, pasaden azteko nekea, orain hasiko da antzematen, eta ea bihar ze ikusten dugun, eta azkenik nabarmenduko nuke ikusi dugu, haizia nola sartu den, biharko iparrak eta eman da daude, olako haizia handirik ez, baina, behin eskatzen hasita eskatzea libro omen da, eta nik bomba hotxak eta palkak ikusteko. Galernari gabe, Galernari gabe, baina han ere sartu zen, urte batean, euri jazak alanta, baina saltxa pixkat ikusteko gogo ere badugu, eta ea zer ikusten dugu. Ederki, ea zer ikusi nahi duen biharko Ansara Gandara lankideak. Galerna eskatuko alduzuzuk ere? Ez do pentsetan, galerna nahiko dugunik, izan ere euri jasa honekin egia esan, nahiko txarra da lan egitea. Haizeak ez du jotzen behintzat, eta hotz ikaragarrik ere ez du egiten, baina tira, ni oso berosalia naiz eta aukeran, beroa eskatuko nuke. Eta gaur bezala, hemen ordezkaren armaia honetan giro ona izatea. Lehenago komentatu dizuet, ez da, joan egin dela komunikazioa, pantailetan joan egin da informazioa, eta denak elkartu dira gure txokora, gure pantailetan zegoen informazioa ikustera, bertako GPS-ek markatzen zutena ikustera, eta gauza bat nabarmenduko nuke gaurko honetan, Gorka Ibarluzea Ibaikako ordezkariaren poza, lehendabiziko bandera errenteriarrek lortu baitute gaurko honetan, eta ikusten ari zareten ez orain euriak gogor ari du, eta, biharko gonbita luzatzea besterik ez zaigu falta, Zumaian izango garelako, eguerdiko 12-etatik aurrera, beraz, hortxe, geure ikusentzuletzako plan ona. Ederki eskerrik asko Sara, eta euripean dugu Pasai alde osoa, eta bagoaz jaun Andreok, estropada bikaina ikusi eta gero. Ibon, bihar eguerdian, Zumaian, erronka berri bat, erronka latza eta mamitsua. Hori da, ni dagoneko amorratzen nago. Zainazio egunez ganera, egun oso seinalatua, Zumaian gustora joango gara. Ederki bagoaz, eskerrik asko, jarraian Bidasoa ibaiaren jetxiera izango duzue, Piraguazaleontzat zaio ikusgarria. Eskerrik asko eta gora traineru estropada.